Gaur, Zumaiako frontoira etorri gara, historian egon den puntista onenetariko bat ezagutzen. 11 aldiz banaka eta 6 alditan binaka munduko txapeldun izan den Iñaki Osa Goikoetxe artista hurbilegotik ezagutzeko aukera izango duzue. Ia ze kontatzen digun makinanek. Bertatik eta bertarako. Gaurko honetan ikusten duzuen moduen, Zumaiako Aitzuri pilotalekura etorri gara eta zuek ikusiko zuen, hemen gauz, Iñaki Osa Goikoetxea, zuek nahi zuen moduen ezagutuko zuen. Lehenik eta behin eskerrik asko Iñaki gurera etortzearren, gure kanalera, guk eskertzen dizugu, baina gure ikusle eta arpide dunek ere. Eta guretzako plazer hutsa, hemen munduko txapeldun bat gurekin izatea. Eta, eskerrak emateaz gain, gure proiektu honen inguruan galdetuko dizugu lehenik eta behin, ea zer egitzu dizun honako proiektuen inguruan, euskara sustatze honen inguruan. Eskerrik asko zuei, ezagutzen etortzatik, oso importantea, nik uste eta gure kirola zenbat eta gehien ikusten da medio gehienetan, asko zer dugu, igual, zela utzune badago mundu digitalean, da zuen proiektu hau oso importante izango da gure kirolentzat. Eta sexta puntako edo zure kirol edo bizitza profesionalean sartu aurretik, nolako da Iñaki Goikoetxea bere egunerokotasunean? Nola ezagutzen zaituzte zure lagunek, nola deskribatzen zara zu? Tipo normal bat, betiko lagunekin, betiko gauza egiteunak, kafi hartu, kirolain, kirol ezberdinekin, asko gustatzen kirol ezberdinak egitea, familiakin egon, komiak zaitu eta Iñaki, apura ja zesta munduan sartungo gara. Zuke 30 urte baino gehiago daramatzazu hemen pelotakadak emoten, frontoien, eta zure lehenengo pausuek edo 7 urtegaz edo mozen uzen, ezta? Zelan goratzen dituzu urte haiek? Gaztea zinitzen, zuzen ezuna 7-8 urte ez nahi zagoratzen ziur zenbat urte ezkan. Baina, goratzen naiz, etxeko zukaldean zintzala, horrengo pilotakara botatzen, eta gero ian nahiak frontoian jokatzen zuten, zentzidaten egun bat, nahiren etorri eta pelota batzuk botatzea, botanik pelota batzuk, da ordutik poliki hazen ditzan, eta ez neukan presiorik ezertako, jolasten duen asko zestan, eta disfrutatu inen. Eta gero beste gana, batak etorri da. Perfecto, hori importantzen azkenean disfrutatzea. Zuge, ja gaztetan, jentek esan da ben arabera, oso nazinen, frontoietan zuri buruz hitz egiten zen. Zu ja ikusten zenun gaztetan, joate zinen Euskal Herriko frontoiet ezberdinetatik, ja bazen nula zeuzer eta artista bat deko zen nula hor barruen? Egia esan ez duen pentsatu ezer, joten zan frontoira, nire partida jokatzen ditu, nire entrenamenduak, baina ez da jokatzen duen bezala beste kirol asko egiten ditut, surfian, bizikletan, kaltezeaneko garaiko kirolak. Eta orduan ez duen ezer pentsatzen. Zaiatzen ditzen ondo pasatzen, disfrutatzen kirolain, da albazien partidak irabazi eta beste kiroletaz edo bai pasatzen. Eta zure nerabezaro horretan, edo gaztea zinela, hain justu 16 urte zinituela, gutxi gora bera, Milanera egin zenuen bidaia, eta Milanen eman zenituen zure lehen pauso profesionalak edo, nola gogoratzen duzu Erasmus hori Milanera? Badana oso azkar izan zen, ikusten izan zela ostiral gaba bat esan zen didatenean nahi dut Italiara jokatzea, eta aste bete berandu Italian profesionalen aurka jokatzen. Uste azkarrek izan zela, ez nula eukiden boikan ez da pentsatzen ostra, zein berdeit edo nola pasako da gauza guztia. Eta ben ja Italia nola lasai hartuko gauza, asko disfrutatu nuen, asko ikasi dut pelotan, eta 6 hilabete politxak izan zen. Eta Milanetik bertara Euskal Herrira buelta, eta hortik gutxira Goikoia estatu batuetan, estatu batuetan jokatzen munduko sexta punta jokalari honenen kontra. Nola izan zen Euskal Herrira etorri eta estatu batuetarako deia, nola itusi zuten, zergaitik, nola gogoratzen duzu esperientzia? Nik akordatzen izan zen, Italian neola 2 hilabete jokatzen, baina zenbakiak hobeto gaintzen ateratzen zen eta emaitzetan, horrenengo 2 hilabetea ziren pixka berdeago zaude eta poliki mejoratzen junitzen, kiniela hona jokatzen, bertako veteranuen aurka jokatzen, eta 3. hilabetean dei bat egin estatu batutatik, nahi nuku jokatzera
eta pentsatu gabe esan dut, behin Italiako fasea bukatuta, hilabete etorri nintzen Bisau kontrolatik Euskal Herrira, eta Bisau heldu zanean, baina estatu batuta monetan, eta diferentzia, azken nintzen lan bat neukala, nik zerbait egiten duen gustokoagatik, azkenean kirol bat inda ordaintzen zuten, badari azkenean oso politxa zan eretzat, eta gero bertako bizitza ere politxa zan, oso lasaia zan, arratzalde gabez jokatzen genuen, denbora zeukasun egunan zidar aprobetxatzeko, ondartza jo, kirol pixkatin, lagunak egon, bazkari batzukin, eta gero frontoiera, gabena juten ginen. Diferentzitasuna, ez dakit izango zen, orduan, nire lagun mina horiek ez Euskal Herrian, eta familian ez, baina bestelan oso bizitza darra dut. Zer ondo, bueno, bizitzak desberdin gari zela zen dabe, eta baita sexta puntako partidak ez da. Hemen partidak zauzi oitute jokatzen, eta publikoak hemen ezagutzen dut, adibidez, oin jaia laigo interzeri zen ikusi dugu zen partidak, bi zetera edo irura, empate dagoen kasuen, baina estatu batuetan kiniela dago. Zelakoa da kiniela? Eta zer desberdintasun dago hemengo partidekin? Desberdintasuna handia, nahiz eta kirol berdina izan oso desberdina da, Adibidez, estatu batutan jokatzeko mentalki oso fuerte izan behar Astero jokatzen genitugu, zazpiegunetik 8 funtzio. Beste artea jaigen duzka, baina egun batzuk goiz da gaba jokatzen genituen, 8 funtzio jokatzen genituen. Eta egin suerte hori dut, nahiko ondo bilintzala emaitzen da baina bai egun txarra baldin batzen euskal segidan, astebete txar edo, kinelek irabazi gabeta hori psikologikoki oso neketu zan. Eta fuerte honbertzen duen, olako takadak etortzen zialako nahi igual astebeteko baina bi eguneko egun txarrak eta gero nahi zenun denboraldi bukaerako emaitza honak izan, da akatzo horiekin ezko azkenien puntu horiek asko atzeratzen zuten. Eta diferentzia hori da, mentalkian toperon berdezula, eta hemen, nahiz da mentalki ondoan, fizikoki berdezula ondo. Partido luziagoa dira, estatu batutakoa mutxagoa dira, tanto baten erabakitzen zen, kinela irabazten zen. Azaldu hori gure ikusleiz, ziur gauz, ez da bila jakingo zelan danan partidu bat, zer danan kiniela bat. Hemen kiniela, irabaziko dagonek, 1x, 2, baina hemen ez da jakingo zer dan sexta puntako kiniela bat izaten da, jokatzen dituen 8 pareja edo 8 banakako, izan bezala 7 punturako kiniela bat. Orduan, bata eta bila, azten zian aurrenengo tantua, baltesunean 8an alboan etxeetzen. Eta behin 8garrengo eraino, heltzen zinean, puntu bat markatzen. Eta bigarrengo bueltan sartzen zanean, bata edo bila galduzun alenengo bueltan, orduan, bi puntuko markatzen zitzen markagaino. Orda izan ezan, 8ak kinelek ez ditut, bat, 3, 5, 6 punto eta kinela bukatzen. Baina batek igual inbertzituen 6 puntu, 6 daño jatzeko. Orduan tantuz jute zian kinela. Zer ondo. Vale, eta estatu batuetan, sexta punta oso ondo gote zan nien, egote ziren enpresa desberdinek, hiri desberdinetan, kasino desberdinek. Eta zu ibilizara, hiri bate baino gehiago egon zara, baina esan duzunan arabera noizbait, Miamin egon zinen guzturen eta Miamin izan zinen goiko realena edo. Zeran goratzen duzu Miamiko etapa hori? Bai eta ez, pilotari bezala Miami, igual bizitza personala nahi ditut beste hiriburu batzuk ez, baina pelota kontuta hitz egin da, Miamin zegoen kuadriko onena ez, potentiena, aurrelari gogorrena nik unitzan momentuan bertan zeuden, eta nik unitzan Newportetik lehenengo Orlandotikan Miamira ez, eta horraz izan ere maileik onen ateratzen ez, jokalari hobia zoden, baina aurka jokatzen egunero, mejoratzen, galdu zen momentu bat, zain itula danak, eta orduan izan referente bezala ber. Eta bai izan zala oso politxan niretzat ez, zira baten gaztian izan, veterano zian bestian, nik baino 6 urte zaragoak, eta joko diferentzia bazuen zidan. Baina behin aurka jokatu dela, egar zen ere maila gora juntzala, eta enbaitzak etorri zitena. Eta sextaz gain, kirol gehiago ere praktikatu dituzu bizitzan zehar, eta osatzen dugu orain ere. Maiabin itxasoa, Zumaian ere itxasoa, esaten digute surfean ikusten zaituztela, ez? Bai, tartien bai, ez? Temporadan izaten da, ez? Segun zenba partido euskaten, zaitzen surfeako, beste batzutan bizikletan, bestatzen eskiatzera, kirol ezberdin asko, baina bai surfa daukatela gustoko beraien bizitza profesionalean igual ondo ez datorrela, askotan aipatua zuri txokolatea gustatzen zaizula, ez? Txokolatea eta... Hori dieta barruan sartzen da, edo... Ez da sartzen, ez?
gazteagoan itzanien, lasai asko jan lehken ditu, ez? Gaur da eguna, gehiago zaintzen ditzen, ez? Oso kontutan egitzen ez, noiz jan, egun berezitan, urtiak aurrera da beti dezu pixuak endu eta forma mantentzeko, ez? Baina beti den pekatu txoko. Bueno, surfa, txokolatea eta beste gustuko zerbait musika, ez? Bai, musika ere aipatu izan duzu gustuko duzula eta, bueno, musika zer ematen dizu zuri? Zer da, zure egunerokotasuneko zerbait edo partida hasieran musika entzuten joaten zara frontoietara? Bueno, hor da eskaz bi gauz ez da bada musika entzuten gustatzetela jutea frontoira, bakarrik gustatzen jutea, eta beraz nahi zuen berrein horre esplikazioak emate, partido kontura zuen da beti itzaiten, da nahi hori deskonektatu momentu hori frontoietaz, da nire firma joan, musika entzuten da zela zain. Gero da gitarrare asko jodez dela, gazta zintzen gitarra jotzen, da lagun asko ditu gitarra jotzeagatik, eta beste mundu bada asko gustatzen ere. Zer ondo. Arretu mutile. Jo, danetarako balizo dugu. Artearekin segitzeko zesta puntara bueltatuko gara berriro, eta alo grande ordea esatela modue. Goikok 11 mundialdekoz banaka eta 6 mundial binaka. Zelan mantentzen da tipo bat beti horko imaian eta zelan goratzen duzu zuk mundial horrek? Nik uste eta lehenengoz suertiok berdala, ez? Bai jokuz, lesiei gezegitzea aukera izateko, ez? Txapelketa behin jokatzen. Eta behin txapelketa jokatzen zaudien, berdezu oso enfokatuta, zaitzen oso ondo partido guztietako zure maileko nena emateko. Eta azkenean gero emaitzak lagun dienei eta emaitzanak atera ditu. Goratzen duzu, badiko zu mundialen bat olan, zeuze gaitzik berezizena edo asko kostea atzulako irabaztie, edo zeuze gaitzik berezizena zuretzako? Nik uste danak, ez? Danak dira azkenean zailak irabazteko, ez? Igual lehenengo izango zen nola banakako, pixkate nire jokuz mejoratzen dijoala eta emaitza importante bat esan zala nire karreran, ez? Eta azkenean nik uste lehenengo izango zala. Zer ondo. Bueno, Iñaki hain ona da, lortu deuz, igual lehen zesta puntan, imaginatu ezin ziren patrozinioak edo. Eta kriston bume izan zen, de repente, Red Bullek anuntziatu eganien, zesta punta sartze zala eta zure bitartez. Zeran goratzen duzu lehenengo kontaktu horiek eta zeran hartu zenun Red Bullen dei hori? Zelako da zuen arteko kolaborazioa? Kolaborazioa oso ona, ez? Uste dut, bai Red Bull dagoen ere artean dagoela justo konfiantza ona, oso harreman ona daukagula, eta azkenean urtero juten da renovatzen kontratuak eta bi aldetatik oso gustora. Eta lehenengo harremana izan zen, justu dei batekin hasi zen, ezagutu nuen frontoi batean, poliki hitz egiten hasi ginean, eta bi aldetatik pentsatu gero, zerbait iteko aukera dago, eta horrelaxe hasi zen gure ibilbidea eta egia esan oso pozik da, oso harrituta izan zala dei hori. Red Bull ez da gauza gitzea gainar. Eta bueno, Red Bullen be egin duzu, ez? Ginen rekorren bat edo berria asko agertu ziren, ez? Goiko, MotoGP-ko motor baten aurka, Dani Pedrosaren aurka, hain zuzen, zer mantzen nion, pelotari edo, Bueno, hori zen proiektu pixka luzia, ez? Beti nahi genuen zerbetin eta beti txapelketan euskalanik, edo ez genula bilatzen egutegi zehatz bat zerbetiteko, ez? Lesio pare bat ere bai izan ditu momentu hortan, eta ezin izan du proba horiek egin. Eta azkenean oso bideo politxata esan, rekorraroa eta esan, da nik uste bai zestantzat eta niretzat oso egun berezi izan ziala. Eta 11 mundial bakarka, Red Bull, ez tegizen bat urte estatu batuetan, esan alda zu inoiz izan den puntista honena zarela? Zuk esango zenuk ez? Nik ez. Arrotasunik gabe, Ez arrotasunik gabe, esan dizut ez. Nik uste dut oso zaila dela konparazioa beste garaitako pelotai batzukin, ez? Izan daiteke etapa baten pilotarik bat honen izatea, baina nik ezin dizut izan 80ko hamarkadak edo 70ko hamarkadetan. Sentitzen zure aurkariekiko askoz hobea edo partio batera joan eta esan ze ondo nagoen gaur ikuskizun eder bat oparituko dieta hori. Askotan pentsatu bai, baina askotan partidu txarrak atatzen dira eta igual desastre bat ire dezu. Gero beste batzutan juteza igual lasaio partidu zailagoa dianak eta presioi gabe eta emaitzako biagoak eta dituzu.
favorito izatearen hori, kontu hori ongi eraman duzu, ez? Ba, oso ondo, ez da izegula izan buruan eraman detena favoritosun hori. Eta 17ekin joan, ara, 35ekin buelta, aita izen zinelako, edo ja desmotibatuta, edo faltan botatzen zenuelako aberria, zergatik? Bueno, dan, nik uste izan zela urte asko bertan egunero jokatzen da pixkat kompetizioko egun hori horiek ja fitxatzea jute zen, egunero jokatzen zenun, da bai, txapelketa bada, beste bada, eta nekatu izan pixkat, baina bai nekatu baino gehi izan zela gure kondizioak aldatu ziren azkenen urtean, eta nik erabaki dut ez zinean. Bueno, reba botolo bat, Gonzalo. Ez, baina hori lehenago izan zela, 98 garran urtean, nik 2015an enpresak ezken zigun soldatak minimoa geiztia, eta nik erabaki dut ez jokatzen. Eta bueno, zuk erabaki zenun ez jokatzea, eta estatu batuetan ere, zesta punta bertan behera utzi zen, ez? Bai, baina... Espero zenuen hori gertatuko zela, zetorren urteen handi ja ikusi altzen hori pasatuko zela, edo nola bizi izan zenuen da? Bueno, nik espero dut, hau pasatuko zela, baina justu pasatu da urtengo urtean, ez? Nik guain dela 7 urte torri ditzan honean. Baina argi zegoen, ez? Egun baten edo bestian lege bat aldatuko zutela. Zeba leheno, frontoia martxanko kasino bat, martxan izateko frontoian barne, zesta puntako funtzio minimo batzuk erugi bertzitu. Orduan, ikusten zen, frontoian jende gutxi zehola, baina kasinoan jende asko. Guain COVID-en arazoekin eta egoera aldatu danez, diru laguntza batzu bertituzte, eta diru ez galtzeko, azkenean lege hori aldatu dute, eta guain kasinoak ez du zesta puntaren beharrik. Orduan, enpresaioak erabaki dute frontoiak iztia, edo tardien txapelketa batzuk egitea. Bueno, jende askorentzako amaiera hori edo agur hori oso gora izen da, baina agur horren tartean, derrepente gartu zen, hor argitxu bat, euskizpiren bat, eta izen zen High Alive Winter Series. Derrepente, ETV-ek eman apostu gor bat, eta Gernikan, irte zen, magia aukiban txapelketa bat zelan, bizi izan duzu barrutik txapelketa hori. Oso pozik ez, nik uste dut inorketzula espero astelen baten 40 pertsona baino gehiago frontoira azalduko zeatik ez. Eta derrepente ikustia aurrenengo hastian zer anuntziatu gabe berez sarrerak oatiak itxita zeudela eta jendia sartzen hasi izan da 200 pertsona, horrengo asterako 1000 pertsona, hirugarren funtzioan ja jende gehiago eta sarrerik gabe jendia ez. Txapelketa hori jokatzea, nik uste erregaloi politxena dara nire harinean, ez? Hainbeste jenden aurrean jokatzea eta guaindikan disfrutatzea kantxa barruan, oso pozgarri izan. Grada me bai gugol beginean eta notetan zen magia bat jokitzen zela eta Euskal Herri zen, pentsan genuna baina askoz de indarri sobedeko la sexta punta. Bueno, adina aipatu duzu oin, baina txapelketa honetan goikoak emon dugu maila oso altu, Zeran, fizikoki eta maila aldetik zelan ikusi zera? Oso ondo, ikusita aurreko urtean nola nahiko baju bilintzala desako molestia batzukatik. Horten jokatzen hasi ditza, molesti gabe, kantxan disfrutatzen, fizikoki oso ondo neon preparatuta, eta asko disfrutatu. Bai maitza honekin, txarrakin, baina esperientzi guztiek general. Eta bideo oso politxe izen zen, baina azkenien finalian ezin izen zen garaipena lortu. Apur bat, espero zen, baina partidu igual apur bat txarra urteria txuen, eta aritzerkia egon zen, betiko ere txapelketa gutxien moduen oso altu. Finalan, geratu jatxuen apur bat zentzazin, apur bat gehi zabal zenuela edo zelan urten zenuen partidu horretatik? Nik zentzazio honetan ez dela joko zertu. Pelota gutxi botan ditut. Ikustet hor Jon ibilizala oso ondo, atzelari eta balak beren joko oso ondo egin aritze bai, oso ondo ibilizan, baina nik xean Jon esan zala. Beha ibilizan dominatzen, da gara aukera ganotzen zion aritzeri errematatzeko. Eta Aimarreketanik ez genuen egunik onena izan, eta ezin izan sartu jokoan. Eta zorion du eta etxea. Bide politxa bat eratu azkenean, ez hori izan gauza gitzik. Zuden, Gernikan erakutsitako nivel altua dagoela eta etorkizuna izan dezakeela uste duzu? Zesta punta? Bai, Euskal Herri mailan. Bai. Mitxe egiten da, Udan ere beste
serie bat edo beste jaiala, torneo bat, txapelketa bat egingo dela. Bai, agarrutarako da, baina ekainetik aurrera, ez maiatzatik aurrera ja txapelketa batzu ja badaude antolatuta. Orduan ikusiko dugu ez, beste hiriburu batzutan izan da, zer antzun izaten dut, telebistaren noaino sartzen da. Horko erantzun nahi guztia, erabakiko da txopidetan. Nivela ona da, ez? Pilotariena? Bai. Zerando. Bueno, guk gure partetik edo gure aldogun hori aportazioa ingo dugu zestapuntaren alde, hemen zestapuntari behar dauen eta merezi dauen lekutxa emango dutxagu, eta horregatik animatzen dugu frontoietan albazaien hurbiltzeko, zestapunta ikusteko, eta benetan frontoira joatea asko merezi duela pena, bertan bizitzen den giroa ikaragarria da, eta zestalariek ematen duten maila ere kristona da. Bueno, Iñaki, benetan mila esker hona etortzearren, guri aukera hau emotea gaitzik, eta sotasaldi politu bat edukitzearren.